Kaixo artistak, beno, bideo honen bidez, igarkizunei hasiera emango diegu. Nik hementxe igarkizun bat planteatuko dizuet, eta saiatu behar duzue asmatzen. Lehenengoa animalia bat izango da. Ez asmatu. Alde batetik bestera, dabil lurrazpitik. Zulo asko egiten begiak itxirik. Ez du ezer ikusten eta zagua dirudi. Zein da? Alde batetik bestera dabil lurrazpitik, zulo asko egiten begiak itxirik, ez du ezer ikusten eta zagua dirudi. Zein da zure ustez? Ez asmatu, pausatu bideoa eta saiatu esaten. Satorra! Ezagutzen zenuen? Bai, animalia bata, begiratu, baina marrazki honetan ez da agertzen agian oso ondo. Ikus dezagun bere argazkia. Ezagutzen zenuen? Noizbait ikusi duzu bat? Beno ba, beste bat arte.